azpiritura eta diru laguntzarekin, eta lan babes osoa eskiniz. Guretzako oso garrantzitsua da horretan eraben ikasketa, musikaren ikasketa prozesua, eta hor kokatzen dugu piano jaialdia. Aurten otsailaren 24 eta 25 izango da. 733 partaide izango dira. Astebukaerako kontzertuak ona banatuko dira. Dakizun bezala 2 geletan egingo dira, auditorian eta ekitaldi aretoan, guztira 29 saiotan banatuko dira partaideak, eta 7 sari banaketa egingo dira hauek, beti sari banaketak auditorian. Eta, daukagu bikote bakarra, baina izango dugu aukera apunte bat entzuteko lagoskotara ere. Orduan, espero dugu dena ondo zea. Eta debizia esan dugu, baina horten ere, beste heriotzaren urte hurrena Lili Burangerre piano jole edo kompositoreare gogoan izango dugula, beraz, azkeneko egunean, amaierako kontzertuan, aipamen bat egingo diogula bi konposatzaile garrantzitsu hauei. Besterik gabe, eskerrak hemen bai udalari, bai Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta bereziki piano jaiaren inguruan 100 gazte eta familia ibiltzen dirala esku bat botatzen. Eskerrik asko guztioi eta gonbidatuta zaudete otsailaren 24-25 piano jaialdira etortzea.